Egu bai egun honek San Juan dirudi. Egutegian markatutako egunek eurekin dakarte bezperako urduritasuna. Behin eguna esnatuta ordea, errotulkiz borobildu genueneko irrikaura itzultzen zaigu barrenera. Behatz puntetatik bururaino zabaltzen den irrika bat. Dagoeneko, esan dezakegu, argiak iluna gaiendu duela, azizpaitoa egunaren luzera. Udako solstizioaren ondotik, Tolosarrontzat, garrantzizkoa den egun seinalatu bat dator. San Juan eguna. Ohiturei jarraiki, lizarraren adarrak batu ditugu. Landaren gaineko intzak, orkatiak plaitu badizkigu ere. Herria oraindik esnatzeke dagoen honetan, lizarraren ostoz jantzi ditugu atariak izpiritu txarrak usatu asmoz. Jarraian, txistuaren, dultzainaren eta musika bandaren doinuek iratzartzeko garaia dela iragarri diete herritarrei. Altxabedi eta Betor kalera. Arragotsa nagusitu da aurrena. Eskopetari alardeen atabalek, txilibitu biziek naiz tiro hotsek sortutakoa. Une hori probestu dugu gozaldu eta indar berritzeko. Egunak eskatzen duen bezain apain jantzi eta giharrak dantzarako prestatu ditugu. Badakite honek une batetik bestera txistu doinoi erantzun beharko dietela. Dantzan ari direnak ordea kirioak dira. Urduritasuna. Azken errepasoa arropak eroso ditugula ziurtatu, zapietako korapiloak estutu eta inguratu gara Santa Maria parrokia aldera. Elizaren albo batean dagoen ate txikitik sartu gara batzuk. Hainbestetan entzunarren, aldiro, hilak tente jartzen dizkigun San Juan zortzikoa entzutera. Gaurkoa, ez da salbuespena izan. Amaitu da meza nagusia eta berehala helduko da gure unea. Goizeko unerik berezienetarikoa, bereziena ez bada. Zortzikoaren erritmoan, harmonia bakarra osatu dute txistulariek, musika bandak, kanpaien errepikek eta eskopetarien deskargek. Harmonia horri jarraiki, lizarradarrek erakusten diguten bidean, Tolosarrak batu dira. Sentsazio uholdea. Dabiltza baia dabiltza, San Juanen postian dabiltza. Eguerdiko etenaren ondoren, datorkigun arratsalde luzeari gogoz heldu beharrean gaude. Elkarrekin bazkari bikaina egin ostean, mendez mende, Tolosarron identitatearen ikurri izan den bordondantza bizi berritzea baitagokigu beste urte batez. Berriz ere, Santa Maria plaza zain dugu. Bertan, dantzatuko dugu eguneko lehen bordondantza. Beste bi aldiz izango duten Tolosarrek eta gaurko egunez Tolosara bertaratu diren bisitariek dantza hau ikusteko aukera. Aski leku berezietan. Bigarrena, Arramelei. Fabriken horma zabal eta grisen artean ezkutatutako ermitaren aurrean dantzatzetik, plaza ireki, jendetsu eta koloretsuan dantzatzera igaro gara. Hirugarrena eta azkena, trianguloan. Herri guztia bildu dela dirudi.
ardura eta ohorea. Erretiratu gara plazatik, baina ez gara urrutira joango, triangulotik abiatu aurretik beste bi une berezi ezin galdu. Alkatea eta udalbatzako gainerako kideak dantzan ikusteko aukera. Eta eskopetari guztiak bordondantzari baten aginduetara izango diren unea. Eskopetarien azken deskargak entzunez inguratu gara Zumardian dira. Bertan, dantzatu dugu soka dantza. Belaunaldien artean eskuz esku korapilatu dugun soka, izan dadila helduenen eta gaztenen arteko zubia. Izan dadila sekula etengo ez den soka bat. Herriaren esker ona jasota, agur egun zoragarria. Bano haudako eguzkiaren azken printzekin batera. Egutegian markatutako hurrengo egunak berarekin dakarren bezperako urdurintasunerantz. Orain arte belar, hemendik aurrera gari.